Bueno, liburuan sartuko gara. Lau atal, bueno, azaletik hasita, eta izenetik esan dugu bai, ulu egiteko bolondrez bila. Bueno, apurtxu betrampatxu hori egin ez dugu bai, ez da? Badagoelako ulu egiteko bolondrez bila dabilen baten bat, baina hori be, buelta eskaineita. Horretarako, ulu egitera doana prest egon behar da, bueltan jasotzeko erantzuna. Hori da, eta horrek batzutan izutu egiten gaitu, eta zure liburuari buruzko iritzia eskatzen duzunean bezala. Baina zer nahi duzu, benetako iritzi zintzoa edo pelota egitea nahi duzu, ez, askotan kontu zibili behar da, kontu horiek provokatzen direnean. Egia da bestalde, ulua dela poesiatik, poesiaren eta ipuñaren artean dagoen zerbait, ez? Alegia, zuko otoitz bat bihurtu nahi baduzu poema, bi gauza egin ditzakezu, edo ulurantz joan edo ipuñerantz joan. Eta hor da beste ariketa sokatira formal bat dago hor, ez? Hitza nora eraman, zein da hizkuntza, ama hizkuntza deitzen dioguna zein da, pues, ez alda negarra edo ulua edo oiua. Beraz, hizkuntza guztia dira ikasiak, beraz, hizkuntza guztia dira ama orde hizkuntza. Ordan, ulutik estilizaziora, poesiara dagoen bide hori eta gero ipuñera eraman hor ere badago tentsio bat. Kometa, baikara, nire insomnioa, Batman balitzo beltza, nire insomnioa, Jesus, don't cry, nire insomnioa, emearen eta emearen arteko labar eta bar, nire insomnioa.